Kaixo, ongi etorriak Aiaraldea komunikabideak ekoizten duen Azalera bideo podcast honetara eta gaur, asteko gidoia jarraiki, nola ez, izango ditugu, eskualdean pil-pilean dauden gaiak. Horretarako bi gonbidatu izango ditugu, hasteko izango dugu gurekin Ainhize Gaztaka, Laudioko alkatea, bakizue, eskualdeko herri handienak badauka mamia nahikoa, zera galdetzeko, eta gero Ekondoko familien ordezkari batekin hitz egingo dugu. C A hiru sei lau bat errepidearen, hobekuntza eskatzen dute, eskatzen ari dira. Sinadura bilketa bitartez, eta ziurrenik hemen esertzen denean jakinaraziko diogu, Jon Nogales, diputatuak gaur egin duela, bisita Aiaraldean, Aiarako eta Okondoko udalburuei azaltzeko zer egingo duten, baina horretaz gain badaukagu zer hitz egin, errepide horri buruz eta eskatzen dutenari buruz. Orduan, beragaz ere mintzatuko gara. Eta gehiegi luzatu gabe, egingo dugu etenaldi txiki bat eta Ainizerekin mintzatuko gara berehala. Eta aipatu bezala, hemen daukagu Ainize, zer moduz? Ondo, oso ondo. Goiz honetan, topo egiten dugun bigarren aldia, ze lehen izan duzu ere prentsaurrekoa, Eba López de Arroyaberekin. Hori da, ja. Orain mintzatuko gara gehiago Laudiori buruz. Bai, dena den, ze moduz? Oso ondo, topera. Topera, bueno. Oraindik falta da urte bete Urte bete, justo atzo egin zuen. legealdia amaitzeko. Ea irauten dugun horrela. Bale, hasteko, tamalez, zoritxarreko albiste bat aipatu behar dugu, ze pasa den astean Vibrantz, enpresan, hil zen langile bat, istripu batean, labeak eztanda egin zuenean, udalak egin zuen adierazpen publikoa, ez dakit zein urrats egin dituzuen kasu honen harira. Bai, aurreko legegintzaldian, udalerako protokolo bat onartu zen, EH Bilduren ekimenez, gai konkreto hauetan, aktibatzeko, ez? Eta horrek markatzen du zer, jarduera edo zer ekimen bultzatu behar dituen udalak horrelako kasuetan. Orduan, lehenengo pausua zein da, eta horrela egin dugu, informazioa biltzea. Hau da, harremana duten edo jakinaren gainean egon ahal diren, eragile ezberdinekin harremanetan jartzen gara eta, jasotzen dugu informazioa, nolabait zuzentasunez jardun ahal izateko eta jakiteko benetan, zertaz ari garen eta zer nolako erantzuna jaso behar dugun horren, ondorioz. Esan bezala, ondoren egin genuena izan zen, alderdi guztiak ordezkatuta dauden, alderdi guztiekin, bildu eta proposatu adierazpen instituzional bat, onartzearena, horrela egin zela. Eta, kasu horretan ere, udalak dei egiten du egin behar diren edo egingo diren, mobilizazioetara edo horrelako agerraldietara, herritarrei, agertzeko aukera edo deialdia eskaintzen die. Eta bigarren mailakoa bada ere, eta ez da igual, hain garrantzitsua, baina niri iruditzen zait errespetu adierazpen bat dela eta bereziki familiarentzako, egin izan dena da ere 3 egunez banderak jaitsi. Luto adierazpen bat bezala. Bueno, lutoa adieraziz. Eta egia da, anekdotikoa izan daiteke ere bai, baina beste modu bat da, familiari errespetua adierazteko. Eta zoritxarrez ez da lehenengo aldia, legegintzaldi honetan, familiari laguntza eskaini, behar izan dioguna. Gero ja, familiaren arabera. Eta, lan esparrutik egingo dugu salto hezkuntza esparrura. Ze hor daukagu pil-pilean gainera Laudio goikoaren egoera, ez? Bai. Familiek leporatu diote hezkuntza sailari kaosa eragitea, ez dagoelako argi, zer egingo duten hurrengo ikasturtean. Zuek aukera izan duzue hezkuntza sailarekin bilerarik egiteko, badakizue nola dagoen une honetan kontua. Bai, gaiaren gainean gaude eta harremana mantentzen dugu, bai hezkuntza sailarekin, baita, institutuko zuzendaritzarekin eta baita familiakin ere. <clears throat> Kasu horretan zuk kaosa hitza erabili duzu eta nik uste dut, bueno, bai, izan daiteke, Osea, nik egiten dudan balorazioa da nahiko inprobisatua izaten ari dela, ez? Niretzako hitza kasu honetan ari da inprobisazioa izaten, horren ondorioa dela kaosa. Egia da, bueno, esan bezala harremana teknikoa eta politikoa da normalean, ba, gaiaren arabera edo hitz egiten denaren arabera, eta bueno, pues, ba, batzutan biltzen gara, beste batzutan komunikazioa gertatzen dira, baina bueno, gaiaren gainean gaude, ez? Eta, bueno, ba, orain uste dut nahiko prudentziaz hitz egin behar dela, eta bueno, ikusi beharko dugu eta zaindu beharko dugu prozesu guzti hau irailan martxan hasi arte. Bitartean zer gertatzen den, ba, joan beharko gara hori ikusten eta zaintzen, ez? Osea, alde batetik bi gako daude. Alde batetik non egongo diren ikasle horiek, zentro horretan edo beste batetara eramango dituzten, eta baita obrak. Bertan egingo diren obrak, aurreikusten direla egingo direnak, ba, zeintzuk izango diren, eta gero, ba, kontrolatu edo, bueno, zaindu, noiz eta nola egiten diren. Eta nahikoak diren, ba, gure herritarren eta gure ikasleen, ba, ongizatea bermatzeko. Eta, bueno, Laudio Goikoa berez, zentro publiko bat da. Bai. Udalaren eskumenak hor zeintzuk dira? Non hasten dira, non daude mugak? Bueno, egia esan, kasu honetan, nik ulertzen dut, zalantza gertatzea, baina nahiko argia da. Hau da, zalantza zergatik egon daiteke, ba, lehen hezkuntzan udalak, eraikinak udalarenak direlako eta mantenua udalak egin behar duelako. Hori legez, ez da, Laudioko herriko zerbait, baizik eta orokorra da, ez? Orduan, bigarren hezkuntzatik aurrera, hezkuntza sailak asumitzen du, lan guzti hori. Bai, mantenua, zein obrak. Claro. Orduan, hori legez zehaztutako edo, irizpideak legeak markatzen ditu eta ez da, herrian herri kasuan kasu zer planteatzen den. Horregatik diot, ba, bueno, egia da agian ezjakintasunetik zalantza eragin dezakela, baina nahiko argia da. Eta udalak kasu honetan ez dauka, ez, ez du, ezin da sartu mantenu hori egitera edo obrak egitera. Eta orain udalak eskumenak dituen ez beste arlo batean, abiatu duzue jadanik, errolda sozialaren protokoloa, eta bar, nola doa prozesu hori? Bueno, ba, martxan dago, egia da, ba, horrelako prozesu, esan daiteke handi bat edo berri bat, martxan jartzerakoan, ba, beti gauza berriak sortzen dira, ez? Ba, ikasi behar da eta barneratu behar da, orduan, hasierako zailtasunak, ba, gutxinaka gutxinaka ikasteko aukera ematen digu eta, ba, bueno, sistematizatzeko edo automatizatzeko bidean gaude. Eta egia da, ba, kasu konkreto honetan, edo prozesu hau martxan abiatu da, justo, erregulazio prozesuarekin koinzidituz. Orduan horrek egia da urgentzia sentsazio bat, eragin duela bai, herritarrentzako baita udalarentzako ere bai, ez? Ba. Eta gutxi gora behera badakizue zenbat, herritar erroldatu diren tarte honetan edo? Eskaerak badira eta, osea, bueno, ez dakit zenbakiak eman edo ez, baina bai, gutxinaka gutxinaka astero astero ari gara batzuk ematen. Astero ematen dira. Eta orain, bueno, erroldarekin nolabait harremana duen beste gai bat dela etxebizitzarena, nola ez? Goiko plazan, pasa den astean, egin zenuten nolabaiteko aurkezpen publiko bat, Denis Itxasorekin, etxebizitza sailburuarekin. 74 etxebizitzen eraikuntzaren berri emateko, eta, bueno, ba, EAJk nolabait, bere aldetik aldarrikatu du lagapen prozesu hori, aurreko legealdian egin zela, eta, honako, bueno, indarrean dagoen legealdi honetan, ez dela lagapen berririk egin. Zer erantzungo zenuke? Bueno, a ber, hemen kontu ezberdinak daude, ez? Alde batetik prozesu honen inguruan. Jo, bueno, ez, ez da aurreko legegintzaldian abiatu zen, baina hitzarmena honetan sinatu da eta obra honetan hasi da. Baina horretaz haratago, kritika horretan sartzearena, hau, proiektu positibo bat da herriarentzako, eta proiektu askok gainditzen dute legegintzaldi bat, eta horrela planteatzea, osea, nahiago dut nik gutxienez ez sartzea, horretan, ez? Esatea, ba, nik egin dut edo zuk egin duzu, iruditzen zait horren gainetik egon behar garela eta Eta ulertu zeintzuk diren herriarentzako gauza positiboak, eta izan gaitasuna, ba, legegintzaldiz legegintzaldi, nahiz eta aldaketak egon, ba, gauza positiboak mantentzea, ze oso zaila da horrelako kontuak lortzea, ez? Orduan, hori alde batetik, eta bestetik, lagapen gehiago. Hemen, herriak, ez dakit, bueno, bai, arazo larri bat du, ze lagapen gehiago egiteko APOaren, eguneratzea beharko du. Orduan, Ze gaur egun ezin du, udalak ezin du lagapen gehiago egin. Orduan, pentsatzen dut, bueno, ba, hor gure ardurak asumitu beharko ditugula guztiok, eta horretan jarri. Orduan, APO berria onartu arte, ez dago garapen ez bada gehiago. APO, ez dakit, aldatzen, o jo que sé, osea, ez ba, baina ez. Eta, bueno, alderdi jeltzalearen kritikekin jarraitzeko, Jesus Gurudiren plazaren egoera, nolabait, mahairatu dute. Zein da udalak egin dituen, edo zeintzuk dira udalak egin dituen mugimenduak, Jesus Guridi plazaren inguruan? A ber, egia esan berriz, ez? Azalpena, uste dut gaiak azalpena merezi duela, eta bestetik, ba, kritikak, ba, hausnarketa bat ere merezi duela. Azalpena, gaiaren inguruko azalpena, ba, bueno, gure asmoa da, uztailan egingo den batzordean alderdiei erakustea, publiko egitea, bueno, publiko, erakustea alderdiei, eta, dena ondo bidean, ba, irailan inguruan, irailan ulertzen dut, ba, uztaila eta abuztuan ez duelako merezi horrelako, zera publiko bat egitea, aurkezpen publiko bat egitea herritarrei, eh? Eta hausnarketa edo kritikaren inguruko hausnarketa, jo, iruditzen zait inkluso anekdotikoa, edo iruditzen zait inkluso ez dakit nola, osea, larregizkoa, ze, bueno, claro, zuk prentsa oharra irakurtzen duzu bat batean, eta hor deskontekstualizatuta, ba, bueno, pues funtzionatu dezake, ez? Baina errealitatea da aurreko batzordean, osea, prentsaurreko hori baino, aste pare bat, aurretik egindako prentsaurrekoan, o, barkatu, batzordean, azaldu genuela eta azaldu geniela alderdiei nola, aurreproiektu horrekin ja amaitzen ari ginen, enpresari azkeneko, bueno, ja kontutxoak azaldu genizkiola, zelan nahi genuen, eta, borradore hori amaitzen ari zirela, eta hurrengo batzordean seguruena, ja aurkeztuko genuela, ez? Orduan, prentsaurreko hau ateratzen da, ja, oh, prentsa, ohar hau ateratzen da jakinda, ba, lanean gaudela eta hori aterako dela, orduan, bueno, pues iruditzen zait nahiko adierazgarria, berez horrelako prentsa ohar bat ateratzearena. Eta oposizioaren beste kritika bat izan da, Omniaren aldetik etorri dena, zera, haurreskolan instalatutako, zera, karparen inguruan, euren ustez ez duelako betetzen eurak adostutakoa, aurrekontuetan. Zer erantzun behar duzue? Jo, ba, honetan ere iruditzen zait gaiak azalpen bat merezi duela, baina ere kritikak hausnarketa bat. Eta zergatik diot, bueno, azalpenaren inguruan. Egia da, aurrekontuetan onartu genuela, ba, ekipamendua, haurreskolarentzako ekipamendua, adostu genuen. Horrela, hitz horiekin, zehatz mehatz. Baina egia da gure guztiok bagenekiela zuzendaritzak karpa bat eskatzen zuela. Eta bagenekien, bueno, pues, karpa bat jarri nahi genuela, denok. Hori zen horrela. Hori da, ez, dato bat. Bigarren datoa da, plaza horretan ezin dela zulatu. Eta hori ez da, erabaki politiko bat, hori teknikoa da. Osea, plaza horretan udalak ez du zulatuko ezer, beraz, behin behinekotasun hori hala beharrezkoa da, ze ezingo da finkoa izan. Eta gainera, nola jarriko genuen, zer jarriko genuen, zenbat denbora jarriko genuen, hori guztia adostu genuen zuzendaritza eta auzokideen artean. Orduan, zein da kritika? Zer kritikatzen da? Kritikatzen da, erabakia zehatz mehatz azkeneko puntuaraino, zer nolako karpa izango den eta zenbat denbora egongo den, beraiek erabaki beharrean auzokideek eta zuzendaritzak erabaki duela. Eta honen harira dator, hausnarketa, ez? Hau ez da lehenengo aldia gertatzen zaigula, hau orokorra da. Uste dut oposizioko udal talde guztiek momenturen batetan kritikatu digutela, eta bada, parte hartzearekin, ba, herritarrak indartzen ditugula edo herritarrei hitz egiteko eta erabakitzeko gaitasuna ematen diegula, beraiei erabakitzeko gaitasuna kenduz. Eta beraiek, ba, udal ordezkariak direla eta, ba, bozkatuak izan direnez, ba, erabakitzeko legitimazio osoa dutela, ez? Eta nik uste dut hor, bueno, aldarrikapen sendo bat egin nahi dut, ze benetan zintzoki uste dut herritarrak entzutea inondik inora boterea kentzen digunik, inondik inora, eta guztiz kontrakoa, ez? Herritarrak entzutean erabaki hobeagoak hartu daitezkeela. Orduan, edo behintzat, eraginkorragoak. Eta, bueno, hurrengo asteartean, Ramiro Gonzalezek adierazi duenez, hau da Arabako ahaldun nagusiak esan duenez, egingo dituzte publiko, Aiaraldeko, bueno, garapen industria mailaren ondorioak. Zer espero duzue zuek, Arabako Foru Aldundiaren aldetik? Bueno, zuk esan duzun bezala, gaur bigarren aldia da elkar ikusten dugula. Justo goizean agerraldi bat egin dugu EH Bilduko ordezkariok, zeinetan, ba, mahai honen inguruan egin ditugun ekarpenak eta guk zelan planteatzen dugun, adierazi dugun, ez? Baina, jada egin dugu eta horretan ja puntuz puntu joan gara azalpenak ematen, baina, horretaz haratago edo hori baino lehen eta zer espero dugun, ez? Horretan, nik uste dut bi ideia nagusi daudela edo garrantzitsuak direnak. Alde batetik, mahaian asko behin eta berriz errepikatu da, berdin dio zein gaietan, egon garen eta hitz egiten, eta berdin dio, nondik zetorren pertsona hori, zer eragile ordezkatzen zuen. Pertsona guztiek, mahaian, nola esan, adierazi dute beharra, Aiaraldearen etorkizuna modu positiboan eraiki behar dugula eta guztion artean. Orduan, pentsatzen dut, industria mahai honen erantzukizuna edo ardurarik handiena dela, espazio bat sortzea zeinetan guztiok egoteko baldintzak beteko dituen foro bat sortu behar duela, eta egiten dena egiten dela guztion artean eta, positiboan eraikitzea, izan behar duela irizpidea. Eta horrek ez du esan nahi irabazle eta galtzaileak gertatu behar direla eskualde honetan eta batzuk isildu behar direla eta, bertsio ofizialara era, Mugatu behar. mugatu edo hori asumitu. Nire ustez, denok mugitu behar gara eta espazio bat sortu behar da zeinetan guztiok egon ahal garen. Eta bigarren, zerarik garrantzitsuena, edozer dela eskaintzen dena edo proposatzen dena, horrek inbertsio bat suposatu behar Dirua du. aurretik, ez? Hori da. Hori da, garrantzitsua da. Eta amaitzeko, udan agian berez ofizialki ez gaude udan sartuta, baina eguraldiari dagokionez bete-betean, harrapatu gaitu ja beroak. Ze proposatuko du udalak, uda honetan? Agian, tarte txiki batez azaltzen diguzu igerilekuetan, Ah, nahi duzuna, bale. Proposatu duzuena, eta gero, auzoz auzoko jaietatik harago, ze egingo duzuen herriko jaietan. Bai, ia, egia da, udan, bi ezaugarri nagusi daude, ez esaten diguna udan gaudela, direla udako igerilekuak eta jaiak. Udako igerilekuen kasuan, ba, asteazkenetan izango ditugu, asteazken arratsaldetan egongo dira, zera, jolasak eta, erabili ahal, bueno, ba, bertan, ba, piszinan, ba, egon ahal izateko. Eta horretaz aparte, erosi ditugu eta kokatuko dira sombrillak eta hamakak goiko partean, ba, ume txikientzako, ba, gerizpe eroso bat sortu ahal izateko. Egia da, kasualitatez, atzo asteazkena 2 orduz itxi zela edo, bi hiru orduz itxi zela preventiboki igerilekua, izan zen, ba, kloroaren neurketa egiten, gaizkia eman zuela, orduan, Errepasatu zuten berriz dena, eta ikusi zen nola dena ondo dagoen, eta neurketa gaizki egin zen, baina prebentiboki bidali izan Bai, zuen. inor ez geratzeko ile horidun. Badaezpada. Eta, bueno, pentsatzen dugu ez dela, osea, izan da oso gauza puntuala, ez dugu ulertzen errepikatu behar den zerbait denik. Eta jaien inguruan iruditzen zait agian garrantzitsuena edo bereziena aurten agian direla espazio berriak, bueno, ez dira berriak, baina eraberrituak berriz erabili ahal izango ditugula, hau da, La Musa parkea, bertan kulturgune hori indartze bidean kultura izango dugu hizpide, jaietan ere bai, eta merkatu plazan, bi plazatxo berri sortu dira, eta bertan dantzaldiak izango ditugu. Hori espazioen inguruan, ze hori izango da berrikuntza. Eta edukiaren arabera, nire ustez agian garrantzitsuena edo adierazgarriena izan daiteke, bueno, etengabeko prozesu batetan gaude, nerabeentzako espazio gehiago eskaintzeko egitarauan, eta aurten ere, pausu bat gehiago eman nahi dugu eta gauza berriak izango dituzte. Ederto, Ainhize, mila esker. Mila esker, bueno, birpaso zabal hau egiteagatik, udal egunerokoari dagokionez. Eta, bueno, uste dut, ja, udan bakean utziko zaitugula azaleran, orduan, bai, orduan, zama bat gutxiago, zera, udari aurre egiteko, mila esker berriro, eta ja, hurrengo denboraldian ikusiko dugula hemen bitartean. Berdin. Eta orain, bueno, Laudioko udala atzean utziko dugu eta joango gara Okondo eta Aiarara, ze badaukagu hor, bueno, baditugu albisteak, A hiru, barkatu, A hiru sei lau bat errepideari buruz. Eta duela segundu batzuk aipatu dugun moduan, orain, Okondo eta Aiarara begira jarriko gara, ze, bueno, hor egon da, bueno, pasa den astean egon zen istripu bat, eta horrek nolabait aktibatu zuen aurretik zegoen arazo bat, eta horren inguruan hitz egiteko, Rebeka Muninekin gaude. Zer moduz? Kaixo, egun on. Gutxi gora bera, Okondoko guraso taldearen inguruan, ez? Kokatuko Bai, zaitugu. berez ez gara elkarte bat, ez gara alderdi politiko bat, ba hori, gara bai, lagun batzuk, familia batzuk elkartu garela, ba hori, konponbide bat bilatzeko. Esandakoa, sinadura bilketa abiatu duzue, A hiru sei, A, jo, nola nagoen, Hiru sei lau. A hiru sei, hiru sei bat lau, errepidearen konponketa edo hobekuntza, aldarrikatzeko, zenbat, sinadura batu dituzuen momentuz, gutxi gora behera? Oraintxe bertan 1500 inguru esango ditugu, bai, Asko dira. Bai, bai, bueno, guretzat bai. Gutxi gora behera, 900 inguru izan dira estekaren bidez, eta beste 600 ba, idatzitakoak. Eta noiz, ez dakit, helburu, kopuruaren aldetik helbururen bat zehaztu duzuen, edo ez, edo... A ber, ez dakigu zenbat behar diren aldundiak, bueno, ba, kontuan izateko edo entzuteko. Orduan, bueno, gure asmoa bakarrik da, gure ahotsa entzutea, gure kexa heltzea, eta bueno, pentsatu dugu epea ixtea ekainaren amaieran, gutxi gora behera. Bueno, ni hemen, lehen sartu baino lehen aipatu dizut gainetik, baina bueno, gaur Arabako Foru Aldundiak bidali digu ohar bat, ohar horretan azaltzen dute gaur hain zuzen Jon Nogales egon dela, Aiarako alkatearekin eta Okondoko alkatearekin, eta azaldu dietela nolabait uztailean, lizitazioa aterako dutela proiektuaren idazketa egiteko, eta gero obrak hasiko direla printzipioz euren kalkuluen arabera 2027ko amaieran. Hau da, oraindik falta da urtebete baino gehiago hasteko. Orduan, gauzak horrela, eta talde bat izanik ez dizuegu galdetuko horren inguruan, ze hitz egin beharko duzu horren, baina bai, Sorpresa bat da, bai. Bai. Galdetu nahi dizuegu, printzipioz non sinatu daitezke eta ea ekintza publikoren bat aurreikusi duzuen, honi ere bultzada bat emateko edo. Bueno, ez, ekintza publikoa izan zen Araba Euskaraz, ba, justo asteburu horretan izan zelako eta aprobetxatu genuen, baina, egia esan, ba, ez daukagu hori, ez daukagu, eperik edo, osea, ekaina amaitzea, ez, errepikatu galdera, barkatu. Hori, ea ekintza publikoren bat, Ah, edo ekintza publikorik ez, ez. Gure asmoa, ba, hori, partekatzen dugu, zabaltzen dugu esteka pixka bat WhatsAppetik, eta hori, Okondoko dendetan eta tabernetan badaude orriak sinatzeko, eta bueno, azkenean gu gure artean, gure senide eta lagun artean, ba, hasi gara, partekatzen, eta be bai, ba, bueno, helburua hori, eske ez daukagu helburu zehatz bat, orduan, ba, Mahairatzea, ez? Arazo apur bat mahai gainean jartzea. Hori da, hori da. Bai, entzutea, gure ahotsa entzutea eta familiaren, ba hori, kexa Kezkak edo, entzutea, bai. sin más. Eta gero, claro, 1500 sinadura asko dira, Okondo, aintzat hartuta da, Okondon abiatu duzuela, Bai. Okondon sinadura kopuru izugarria da. Zer nolako, suposatzen dut, harrera oso ona izan dela, baina nola harrapatu zaitu, edo, bueno, edo talde, nola harrapatu du taldeak, harrera honek, ze uste baino hobeago Bai, bai, a ber, harrera ona izan da, ze hori, aprobetxatu genuen be bai Araba euskaraz eta hori, eta, bueno, ba, nahiko arrakastatsua izan zen. Jendearekin, ba hori, hitz egitean eta hori be bai, ba ikusi genuen, jendea, istripuaren berria bazutela, eta ezagutzen zen, ba, egon ginen hitz egiten adibidez, ba hori, errepide horretan ibiltzen diren, jende ezberdinarekin, ba, txirrindulariak hortik ibiltzen direla, edo kamioilariak be bai, ba, jo, eske kamioiarekin joaten naiz eta ez dago lekurik, ba, bueno, be bai jendearekin hitz egiten. Eta hori, eta be bai familien artean, eta hori, ba, giro oso polita eta bai, arrakastatsua. Eta aipatu duzu istripuarena. Berez, nola, hori, istripua izan da nolabait azkenengo tanta, ez? Zuen ekimena abiatzeko. Azalduko diguzu apur bat ze gertatu zen eta nola bizi izan zenuten, gertatutakoa. Bai, ba, bueno, a ber, istripua larria izan ez arren, ba, bai guretzako izan zen, abisu bat, ezta? Hemen zeo zer egin behar dugu, mugitu behar gara, elkartu behar gara, ze, ba, bueno, zorigaitza saihesteko. Eta, bueno, a ber, umeek eta familiek kriston susto hartu genuen, umeak oraindik batzuk badituzte ubeldurak eta markak, a ber, ez da larria izan, sortez, baina hori, bai izan zela, ba, kriston sustoa. Eta egia esan, istripua, ba, errepide honetan, gertatzen den, osea, maiz gertatzen den antzekoa izan zen. Ze, ba, bihurgune bat hartu eta gero, aurrez aurre topatzen duzu kamioi bat, pisu handikoa, eta ez daukazu lekua aldentzeko. Orduan ez dago bazterbiderik, Ba, bueno, edo iraulita geratu zen, kasu honetan autobusa, eta ba, sorte hor zeudela zuhaitzak eta abar, eta hor geratu zela. Mhm. Eta aipatu duzu, ez, aurretik ja kezka hau zenutela, ez? Bai. A ber, badakigu non bizi garen, badakigu errepidea, ba, bueno, topatu ahal dugula animaliren bat, traktoren bat, ezta, baina hori, tamaina handiko ibilgailuak hortik pasatzea, ba, ez dugu ulertzen, badakigu dela, Bizkaiko aldundiak ipini duelako, nola deitzen dira, Bai, bidesariak bidesari batzuk jarri ditu Hori da, eta kameren bitartez, ezta? hori da, eta saihesteko bat etortzen dira kamioiak, ba hori, Laudio zeharkatzen dute, Laudioko ondo Zuatza, eta ba hori, kamioi horiek ez ziren hor egon behar, eta ba bueno, errepidea gero eta okerrago dago, ba bueno, arazoak sortzen dira, eta be bai, ba hori, ez bada hau, be bai eskolako autobusa be bai askotan gertatzen zaiguna da, ba, kamioi bat geratu dela zeharkatuta, edo kotxe bat dagoela, talka egin dutela, eta claro, hori kendu arte, erretiratu arte, errepidea mozten da, autobusak desbideratu behar dituzte, kriston eragozpenak sortzen, atzerapenak, ba bueno, betiko arazoak, eta badakigu hori, udalek eta alderdi politikoek egin dituztela orain dela asko, erreklamazioak, kexak badakigu, ezagutzen ditugu, baina bueno, hau da gure adingabeak, babesteko pixka bat, ba hori, gure ekimena. Eta gero aipatu, bueno, hor, aipatu duzu, ez, aurretik egin direla, bueno, aldarrikapenak hori konpontzeko, eta hor nolabait bazegoen, irizpide ezberdina Okondoko eta Aiarako udalaren artean, ze Okondok nolabait, lehenesten du eraginkortasuna eta Aiarako udalak, azpimarratu du ere, ezin dela errepide osoa zabaldu, pues baserri asko daudelako hor, inguruan, abiadura ez handitzeko eta abar, eta zuek ere eragin eremu ezberdinetatik, bideratu nahi duzue zuen ekarpena, ez? Ez da, ez bakarrik bidea zabaltzea, baizik eta hausnarketa apur bat, handiagoa egitea, ez? Bai, a ber, gu berez hemen argitu nahi dugu, lehenengo gauza, ez garela teknikariak, ez gara adituak, ez dakigu errepideen, ba hori, teknizismoak eta orduan guk eskatzen duguna da hori, ez da, etortzea, adituak etortzea edo aztertzea pixka bat zein den arazoa, ze gu berez ez dakigu, ikusten dugu, ba, sortzen direla abiaduraren inguruan eta be bai kamioien inguruan dela, ba, direla arazo nagusienak, baina ez dakigu murriztu behar den, abiadura edo radararen bat edo ba, ez dakit, diru sari bat, bidesariak, ordaintzeko edo ez dakigu, osea, konponbide asko daudela badakigu, baina ez dakigu zein den, zuzenoa edo hori ez dakigu. Orduan, argitu nahi dugu be bai, ez ditugula gatazkak sortu nahi, ez dugu, inor kaltetu nahi, ez da bizilagunak, ez da, langileak, ze kamioiak hortik pasatzen dira, pasatu behar diren kamioiak, ba, hor, lan egiten dituzten, ba, hori egurra, zuhaitza jaisten eta hori badakigu egon behar direla eta ez ditugu kaltetu nahi. Baina pixka bat aztertzea zein den arazoa eta konponbide bat bilatzea behintzat. Ederto, Rebeka, ba, mila esker, egin dizugu guk elkarrizketa, baina guk ere eman behar izan dizugu horren berri, ez dakigu zeintzuk izango diren zuen hurrengo urratsak, baina bueno, uste dugu garrantzitsua zela hemen mahai gainean jartzea, aldundiaren oharra heldu edo ez, ba, mugitu zaretela, egon zaretela Araba Euskarazen, 1500 sinadura bildu dituzuela, eta bueno, ba, denbora gutxian lan handia egin duzuela, orduan ere hori balioan jarri nahi genuen. Hortaz, mila esker gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei. Eta laster hitz egingo dugu, ea nola doan prozesua. Ikusi behar dugu zein den proposamen. Eta, bueno, ba, gure ikusleei gogoratzea, ba, hurrengo astean oso oker ez bagaude dela denboraldi honetako azken saioa. Bitartean, badakizue aste honetan eta uda osoan badakazuela, aiaraldea puntu eus bisitatzeko aukera, hor daukazuela agenda, unean uneko albisteak, adibidez, ba, Arabako Foru Aldundiko aipatutako oharra. Eta besterik gabe, ba, eskualdeko, albisteen jarraipena hor duzuela. Besterik gabe, ondo pasa, asko hidratatu asteburu honetan eta hurrengo aste arte.